Hasi gara gure inguruko leku eta txoko ezberdinak ezagutzen eta gaurkoan beste 4 ate irekitzea tokatzen zaigu. Amezketako herria ezagutuko dugu eta honek bisitariei eskaintzen diena. Zestoako Lili jauregia eta Urkulu urtegiak eskaintzen diguna ezagutuko dugu. Eta azkenik, naturaz gozatzeko Ataungo Sara bidean ibilalditxo bat egin. Ireki zuen etxeko ateak eta ekin bidaiari. Urkulura etorri gara gaur, Urkulu urtegira, hau da gure aisialdiko proposamena. Aukera asko ematen dituen palagia ingurua delako hau, Debagoenean gaude, Aretxa horretan konkretuki, eta hauxe da Urkuluko urtegia. Aukera asko eskaintzen ditu, naturaletik aberatsa da, paisaiak ikusgarria ditu, eta gainera posible da ibilbide guztia egitea 7 kilometro ditu, bueltan, eta 7 kilometro horiek egitea posible da. Ibilbidean zehar hainbat argibide ere badaude jarrikia, izan zuhaitzarenak, izan inguruko elementuenak, braileraz ere bai, hainbat lekutan, eta eremu batzuk irisgarriak ere badira. Erraz egiteko ibilbidea da. Oinetako erosoekin etorrezkero, tranquil egin daiteke, lasa egin daiteke ibilbidea oinez adibidez, korrika ere egiten du jendeak, bizikleta gainean ere bai, patinekin, atxeen lekuak ere badaude eta plan bat baino gehiago egin daitezke hemen urtegiaren bueltan. Ibilbidean zehar badaude olako irteera moduko batzuk, olako bidezidorrak, olako txokoetara heltzen direnak, olako etxoletara, horra barrura sartu eta loku aproposak dira oso inguruko hegaztiei begira egoteko. Beste aukera bat izan daiteke, amaiari deitzea eta holako karro baten bira ematea urtegiari. Amaia, aukera dago, hori da urtegiari buelta emotera, holaxe trotian, baina lasai ez da? Trotian pasuen da galope txikitxo bat behitzen da, noixien bete. Normalian zer erotek juzu, familia, kumiak bebai, edo danetik, jentie holan pareja bat, laukotiek, eta gero umiekin datozenak, danetik, egisa esan danetik aukida pixka bat, zentzu horretan. Inkluso gizon bat bera bakarrik etortzen dana, esaten dauen da, hau psikologua baino hobiagoa dela, amendik pasietia bera psikiatrakin dabil da, honek onura ondisa eitzen dutela eta bera bakarrik etortzen da, eta nola pixu gutxa daukon, pasio desberdinak eitzen ditu, Larriño aldera eta beste... Hoi, momentu honetan ze auzotik parien gabiz pasaitzen? Korueta. Korueta auzotik. Goroeta, baina hemen Korueta. Pasetan gare pizkat, Koruetatik hurbil eta ero asatzatik, Larriño be ikusten du baserri batzuk eta arientzakuek be pixkat ikusten da. Inguru dana ikusten da, gero mendixek da, Anboto dana ikusten dugu, azkenien inguru guztixe, bai. Gero negue bai emuten dut aukera desberdinak, zendabe darrei buruz erakusten dut, eta emuten dut posibilidadia nahi badaue pasiu eta zendadarrei buruz. Gero amengo historia be kontetan dut, muruko dragoiak jaitxiera, eta amengo hemen bebaitu muluak da zamen goizen, da pizkat hemen inguruko gauza kontetan dut. Natura berak eskaintzen dagoena, eta historiak, eta gure arbazuetatik datozen kontuak. Gero bebai itzen dut merixen dakin, bertako gaztaia eta bertako baserriko gixakin da
Gero aukeran, ero bertako zagarzukue, ero zagardaue, Ja. alakoak. Bertako produktuekin. Eta umiekin txokolatia eta ogizikue, osea, baserriko ogixe tostauta, muntetako, guzti eta alakoak bai itzen dut. Ordan 0 kilometro esan dugu, Hau zero, nisaiatzen azamen ingurukua. Eta gero nik emuten dut aukera, opari txartel batzuk daukez, jentia nahi bada oparitu itzen dut txartela, eta ero urtien zier, oparitzen dut zienak dauka aukera etortzeko nahi da benien, hori, ero merixen dakin, ero merixen da barik, ero nahi da moduen. Gure modua. Eta baitxa itzen dut, umiekin eta etorri jate jentie, ikusteko zelan jantzi saldixe, eta zelan obatu urdira, eta gero pasiotxo bat. Hori zela preparatzen den, ez da? Saldixe olako pasio bezalako. Eurekin preparau, da ipini, eta saldixe hartu, eta pizkat... Nondik etorri zen ideia, Amaia? Eskaintza hau zabaltzeko, zerbitzu jarteko? Hani Urkulun egon baino lehena, Balderejon egon nitzen, antxe bizi nitzen hango magalien, eta puro desfiladeruen anemuten hoen pasiuek. Eta gurdi bateaz, beste saldi bateaz. Eta etorri jaten ideia zaitin eskatilatxo txikitxo bat nauken, eta bakarrik ninguen eskatilakin, eta zan modu bat berakin lan itxeko posibilidade bat. Orduen ben eskatilatxoen erekin etortzen zen, da ne plan itxen nagoen. Ja, kopilota gaur egun itzen horregaitik etorri zen pizkat honekin hasti, bai. Nere eskaintza da pizkat jendia bizigaren ritmo txoro honetan eta naturatik hain urrinduta askotan, da pizkat naturakin konektatzeko eta naturaren ritmoan berriro ez, pizkat. Hori da nire eskaintza. Holaxe. Eskerrik asko, Amaia, zure esperientziaren berriterren. Zeuei eta Argentia animetan da, kanpotarra da mengu egue bai. Bai, oso ondo, eskerrik asko. Venga, zuei. Urkulun, gurdia ibili ondoren, zestoara joango gara bertako herria eta bereziki museo desberdin bat ezagutzera, Lili Jauregia. Eraikuntza ezagutzeaz gain, bertan bizi izan zen familiarekin egingo dugu topo eta beraien sekretuak ezagutu. Kaixo, ongi etorri zestuara, Urolaren erdigunean kokatuta gaude. Egun herria atsegin eta dinamikoa dugu, baina iragan historiko oso garrantzitsua duen herria da Zestua. Honen adibide ditugu Ekaingo margoak, UNESCO gizateriaren ondare izendatutakoak, herriko alde zaharra, harresien ateekin eta plaza nagusiarekin, gainera plaza honek zezen plaza karratuare barneratzen du, Zestoatikan igarotzezan baita ere errege bidea, eta ezin ahaztu ez da ere Zestoa bainuen herria dela, bere bainuetxe ezagun eta ur famatuekin, beraz esatia dakau, historia aurretikan, gizarte bat egon dela herri honetan, hementxe Baliare itxi honetan, ibaia sendoa denean, eta famili nagusi bat ere, egon izan dela hemen, Lilitarren familia. Bere boteraren ikur dugu hemen atzeko jauregitxo hau, Lili Jauregia, bai? Eta goazen ezagutzera. Lili Jauregian gaude, Lili Jauregia da 15. mende amaierako dorretxe bat, gotiko estilokoa, eta nola ez, Zestoko ondareari dagokionez, garrantzitsuenetarikoa da. Kontuan hartu berde baita ere, Eusko Jaurlaritzak 1984an izendatu zula Gipuzkoako kultur ondasun. Lilitarrak, hasieratik egon ziren jauregi honetan, kontuan hartu berdeu familia hau zela Gipuzkoako familiarik boteretsuenetarikoa bere garaian, baien aberastasuna bai oinarritzen zala zuraren eta burdinaren lanketan,
honetaz gain baita ere, bai zazkaela lursail asko, bai nekazaritzakoak, baita ere errekak, burdinolak, errotak, eta hainbat baserriren jabe ere bazian. Orduan, hortikan ateratzen zuen, behien etekin ekonomikoa. Orduan, bere garaian, jauregi hau punta-puntakoa izango zen, gero urteak pasahala, aro modernoan sartzegean bainean, behar izan sozialetarako nahiko deserosoa bihurtzen da. Orduan, bertako familiak erabakitzen du, zestoako beste jauregi batera joatea bizitzera. Bai? Hemen dator ja pixkanaka jauregiaren berakada, batez 1782an frantsesen okupazioarekin jauregia nahiko kaltetuta geratu zen, eta ondorioz, pixka bat berreraik egin behar izan zuten zati bat. Bai, 18. mendetik aurrera ordea, bai maizterrak geratuko dira baserrian, hauek lilitarrekin ez dute inolako harremanikan, beraien lotura bakarra izango zen administratzailea. Orduan, urteak aurrera egin ala, jauregia kaltetuago egongo zen, hau 2000 urtean, geratuko zen nahiko kaltetuta, azken maizterra joaten direnean, erabakia hartzen du udalak, titulartasuna berak hartzea, eta udalak Ekain Fundazioaren esku uzten du jauregia berritzea eta baita ere kudeatzea. Eta 2013tik era oso berezian bisitatu egiten da. Hemen ez dira egiten ohiko bisita gidatuak, ez da ere audiogidaz bisitatzen, hemen egiten duguna da antzerki bisitak. Lilitarren orearen antzezlanaren bitartez, jauregia ezagutzen dute bisitariek. Horretarako azkenean antzezlana da gonbidapen bat iraganera bidaiatzeko, denboraren makina hartuta, eta egiten dena da duela 400 urteko Gipuzkoa ezagutu. Konkretuki 1678 urtera bidaiatzen dute bisitariek. Antzezlana berez bakarrizketa bat da, baina bisitariak ez dira bisitari soil batzuk bezala sartzen jauregira. Baizik eta langile berri bezala. Sarrera erosten dutenean, ematen zaie honelako txanpon bat jauregira sartzeko, eta hau da ziurtagiri gisa. Ze langileei ematen die txanpon hau jauregiko administratzaileak. Orduan, bere protagonista, jauregiko gure protagonista, da Andre Madalen, berak egiten du jauregiko bisita. Gaur ez digu bisitarikan egingo, gaur ez dabil langile berri bila, baina, eskatu egin diogu jauregira sartzen uzteko, beraz atea joko diogu, eta ea zortea daukagun, eta jauregira sartzen uzten digun. Ea ba! Egunon. Valentinek abisatu dit etortzeko zinetela ordu hontan jauregia ikustera. Txamponak arri dezu? Ondo da. Barkatu nire tonoa, baina azken aldian gauza batzuk gertatu dira Lilin, eta ez du nahi konfiantzako ez den inor sartzeri nahi nire etxea. Mesedez aurrera, zalditegeitik hasiko duzue bisita. Nik goien egonez zerbait behar duzu ere. Andre Madalen, Madalena de Amibilia, zan 17. mendeko euskal emakumea. Egia da alare etzala Lili jauregian egontzan emakume esanguratsu bakarra, izan ere linaiari hasiera eman ziona eta jauregi hau eraiki zuena izan zen Domenia eta Lili, 1482 urtean, eta figura hau eta gero, hainbat aldiz agertzen da jauregia emakumez gobernatuta. Planean zehar, emakumean borroka ere aldarrikatzen da, ez? Gaur egun hainbeste dakagu indikan egiteko, eta ja garai honetan ere bazirela emakumeak borroka honetan, orduan aldarrikapen honekin bat egiten du antzezlanak. Jauregiari buruz gehiago jakin nahi badezue, langile berri bezala etortzera gonbidatzen zaituztegu Lilitarren orea antzezlanera. Antzezlan hau asteburuetan egiten da, larunbat arratsaldetan 2 pase egiten dira, bat izaten da 4:00 gazteleraz eta 5:00 euskeraz, eta igandetan izaten da goizetan, 11:30 gazteleraz eta 12:30 euskeraz. Beraz, Andre Madalen zuen zai dago. Urte batzuk atzera jauzi egin ondoren, naturan barneratzea tokatzen zaigo. Orain, Ataungo Aia auzora joango gara. Bertan, Sara ibilbidea baitaukago. Ea zer sekretu ezkutatzen dizkigun. Goierrik baditu hainbat ibilbide egiteko aukera. Naturaz eta hainbat txoko bereziz osatutako ingurumen aberatsa daukagu baiara honetan.
Baina gaurkoan, Ataun aldera joko dugu, hain zuzen, Sara bidea ezagutzera. Ataungo San Martin eta San Gregorio auzoen artean kokatzen gara, Jose Miguel Barandiaranen pasealikoa ezagutzeko. Ointxe bertan gaude Ataunen, bai, da Gipuzkoako herririk luzeena, eta 3 auzo nagusitan banatzen da, San Martin, San Gregorio eta Aia, eta hau gu gaude San Gregorio. Da ibilbide errex bat, edo katalogatuta dago ibilbide errex bezala, hasten da Lazkao eta Ataun arteko mugan, Umarkin, bai, eta zeharkatzen do San Martin auzoa, eta Agauntza errekaren ondotik etortzen da San Gregorioaino. Ergoien arte ere luzatu daiteke, baina printzipioz ibilbide zirkularra da, naiz eta jende gehienak zatitxo hau egiten duen. Ze gero ja desnibel gehiago aurkitzen dugu beste aldean. Dana egiteko, pare bat ordu edo beharko genituzke, baina jende gehienak egiten duna da erosagoa izategatik ziurrenik, ez daukaia desnibelik, San Martindik San Gregorioa bitarteko zatitxo hau, direla 4 kilometro inguru eta ez daukaia desnibelik, ordu beten egiteko modukoa. Euskal mitologiarekin lotura zuzena du bide honek. Bertatik ibiltzean, basoan murgildu eta baserri, zelai berde eta larrutzako errota ikusteko aukera ere izaten dugu. Da ibilbide bat, egizan, Jose Miguel Barandiaranekin zerikusi asko duena, politia da, lehen garai bateko herribideak, baserri giroa edo landa eremua, eta pasatzen ditugu interesgune batzuk. Bat da, Jose Miguel Barandiaranen jaiotetxea pasatzen dela, Peruen ezar baserria, ondoren erbestetik bueltan eraiki zuen Sara etxea, eta hil arte bizi izango zen etxea. Eta hemen puntu honetan kokatzen gara, dela larruntza multzo hidrauliko bezala ezagutzen dena, Barandiaran museoa daukagu alde batetik, eta hemen atzekaldean ikusten den errotatxo. Barandiaran museoa bere garaian ere errota bat izan zen, larruntza errota, 15. mendeko eraikin bat. Karobi bat ere badago, pixkat aurrea xego, eta kableen sistema lehen garai batean hemen Ataunen asko edatu zen sistema bat, ze nahiko desnibelak dauzkagu hemen Ataunen, desnibela handiko guneak daude, eta orduan belarra eta garraiatzeko sistema bat edatu zen, zala kablearen sistema. Orduan hori ere ikusi daiteke, beste interespuntu bada jendearentzat baita ere. Hainbat espezie ikusi daitezke, oso ohikoak direnak hemen, ikusiko ditugu intxaurrondok, sagarrondok, lizarrak, kibia ere hementxe gertu dago, elorri zuria, gero badaude pixkat berezixagoak, edo hemengoak ez direnak sekoia bat ikusi daiteke Astigarragako atxeden lekuan. Aipatzekoa da, uda garaian Sara bidean antolatzen duten ekintza bat, gaueko ibilaldi mitologikoa hain zuzen ere, garai bateko ipuin eta kondaira harrigarrien munduan barneratzen gaituena. Bai, gaueko ibilaldi mitologikoa. Egia esan, ekintza saiatzen gea herriko elkarte batekin, Gentil Baratza Kultura elkartekoekin elkarlanean, mitologia jendeare hurbilduz, ekintza desberdinak, ipuin kontaketak, eta bar. Baina adibidez horrek bai daukala arrakasta handi bat. Hemen hasten da, Barandiaran museoko gunean, eta bide hau hartuz, Sara ibilbideko bide hau hartuz, hainbat kontakizun antzesten dira. Barandiaranekin zerikusea dutenak, esan nahi dut, bere etxe inguruan, bere txikitan ze gauza bizi izan duzitun, edo bere bizitzako hainbat pasarte antzesten dira, eta mitologia da ardatz. Hortaz, berak jaso zituen elezahar lehen garai bateko kontakizunak, mitologia kondairak eta horiek guztiak azaltzen dira. Txoko desberdinetan, bisitariak aukera dute pertsonai horiek ikusteko eta kontakizun horiek ezagutzeko.
gaur egun egiedana da interneten edozein sare ibilbide bezala jarri ezkero ataunen, SLGI 2007 bezala dago katalogatuta, eta hor azaltzen zaigu ibilbidearen distantzia, denbora, desnibela, interespuntuak, eta ataungo webgunean, gipuzkoanatura.eu baita ere, hor Gipuzkoako ibilbide guztiak daude bilduta, eta Goiturreko paginan baita ere adibidez. Egiedana da, bisitari asko etortzen direla, pixkat oinez zibilin dutelako, gero gainaz museoarekin topo egiten dute, eta azkenean goiz atsegin bat pasatzen dute, plan osoa eginez. Bai, aste bukaeratan bereziki. Jende gehienak esan bezala umarkin hasten da, edo hortxe dago pixka bat muga. Jendeak ibilgailua utzi dezake adibidez Lazkaoko industrialdean, eta hortxe bidea dago erreka ondotik, eta hori hartuz egin dezakete. Beste hainbatek adibidez San Martinen uzten dute, lehenengo auzoan, ibilgailua. Aparkaleku desberdinak daude, eta handikan ere elizatik abiatu daitezke, eta ez dauka galbiderik, errekari jarraituz puntu honetara iristen dira. Gaurko bidaia Amezketan amaituko dugu, Txindokiren magalean aurkitzen den herria. Baditu zenbait ekintza berezi bisitariei eskaintzeko. Beraz, goazen ezagutzera. Amezketa, Aralarko mendilerroaz inguratuta dagoen herria da. Tolosaldean kokatzen dena. 4 auzok osatzen dute. Ugarte, herriari hasiera ematen diona, San Bartolome edo erdigunea, Ergoiena auzoa eta San Martingo zelaia. Guztira, 940 biztanle ditu herriak. Tartean, izan dituzte zenbait pertsona esanguratsu. Fernando Amezketarra, Peio Zabala edo Jokin Altuna. Txindoki mendiak bisitari ugari ekartzen dizkien arren, badaude beste zenbait gauza ikusteko Amezketan. Jakin nahi? Kaixo agurtzan, egunon? Egunon. Gaur kontan Amezketa etorri gea, eta, naiz eta herri txikia izan Amezketa, ikusi daunez bauzka gauzak ikusteko eta egiteko. Beraz, ez dakit, bisitari batek Amezketa etortzen daren zer egiteko aukera dauka. Gauza asko dauzkait, ja. Bisitak gidatutik hasiko gineke, bale? Daude 2 bisitak gidatu mota, eta bat hasten dana Elizan, Elizako bisitak gidatua da. Amezketako Elizak dauka beste Eliza, inungo Elizak ez dauken gauz bitxi bat. Eta da, Amezketar bakoitzak, etxe bakoitzak dauka bere sepultura, bere silakin, da bere argizai oholakin. Orduan, bisita hontan, historioi erakusten diet, eta gustatzen zaie. Azten geha atetik hasita, ate hau oso berezia da, bankuk zaharrak editu zianakin indako atea da, Labio Balerdi Amezketarra batekin zun. Azten geha mendik, eta gero Eliza barruko histori guzia entzute dugu. Behin horkoa indakon, juten geha errota, eta Amezketak errota bakarra dauke guain, martxan, bizik, eta ikusten dugu errotako bisitaik, inez bukatzen dugu. Hoi da bat. Eta beste bisita bada, errotakoa bakarra dana. Eta hor, egin da, errotako funtzionamentu dena erakutsi baitare, hartoa alea eskutik hartzen deunetik, azten dan arteko prozesua esplikatu, eta gero harto horrekin egiten dugu irina. Eta irinakin egiten dugu gero taloa. Eta talo hori jaten da bertako produktokin, bertan daude emakume gaztek baserrikin, eta hori osten dio produktua, eta bertako produktokin betetako taloa dastatzeko aukera. Talo tailerra egiten. Nik bestalde ere entzun dut, Zazpitxurri izeneko toki bat ere badaola, eta batzutan oreinak ikusteko aukera ere bai. Ez dakit, zer da honen atzean edo aukera. Hoi, jendeak batzutan nahi izaten du bisitan aurretik Amezketan zerbait egin. Ibilbidetxo bat umekin edo familin edo. Eta egia da, dela oreinak, hor daukau baserri keragarri altura baten iraregi izena duna, bertako joani oso atsegina da eta betik eskutzabali dago, jendea juten danen da asko laguntzen di nahi, jendea bialtzen diot. Goten dia ume poltsa baten ogia duela, eta oreina guztik etortzen zaizkie, ogi emateie, argazkiatatik joan denboratxoa pasatzeu, ordu erdi eskaixeko bidea da goraka, eta gero berriro bueltan. Ordu nituen du bideo egin, da gero egin errotako bisita. Beste aukera baita dago Fernando Amezketarraren ibilbidea. Hasten da Amezketako kaletik, Fernandon irudi edaun lekutik,
Eta gero dauzke geldigun batzuk, eta juten za beha jaio zan lekuaino. Eta hor esplikatzen du bere historia. Orduan, eskolatan lantzen du Fernandon historia, eta gero hemen daukea historioi bisualki ikusteko aukera, eta bizitzeko nundi bueltan ibiliteko dan Fernando. Eta zuk esan dezun zazpiturri hoi, esplikata abandonatuta zeon, eta ikeragarrizko ondare ondi bazan amezketa da amezkentantzat, ematen dio ura papelerai, ematen dio zentralan arko urakin argia sortzen da eta saltzen zaio ibedrorai, eta etxetako iturriko udare dauko gorkoa. Zazpi lekutatik ateratzen dan udagan leku bada, eta oain dana berritu eta oso politia jarri du egurrezko zubi batekin, panelakin da horko argibide dutekin. Ja, egun pasa edo goiz pasa, txalde pasa egiteko ideiak eukita gero, ez dakit, bisitari hauek amezketa etorrita, hemen zerbait jateko asmoa edo agian bokaio batzuk ekarri egita, igual nun baiten zerbait jateko asmoa dute, ze aukera dagoen edo ze plan egin daiteken? Batzuk etortzen dira bokadillokin da, etxetik edo janariakin. Eta erratan, atzekaldean, daun merendero bat, eta dozka maiak, etxurria dena eta erreka bat, eta jende asko gelditzen da bertan. Ekarri duen hori janez, eta bertan euzki hartu, eta ume jolasen. Beste aukera bada, San Martina. San Martin dago hemendikan kilometro batean goa, eta da belaza handi bat, dana itxia dago, kotxekin da ez dago bate problemaik arrazikumentzako, parke bate bauka. Eta oain, lehen urten, irik izan lehenengo aldiz etxola zoragarri bat, taberna bat. Eta urten, bikote batek hartu due, jokinek eta beren eskak. Eta daukea, kafe, helatu, bertako produktu, bertako gazta, txorizo, pikoteoako, mai batzu, gauetan argi poli batzu jartzen jue, oain San Juan bezperan sua inberdue, eta jende asko dabil oain aurten hor. Eta aparte, hortik aparte, hoi egunero, goizeko 12-tatik, gaueko 11 eta 12 arte. Eta oain aurten berrikuntza badago, Argaia basarriko aintzane garmendiak, saltzitu basarriko produktu, peak etxen dauzkeanak, txikorranak eta txerrikeak eta bela. Eta hor, hasi dira oain, hamburguesak, saltxitxak eta bokadillok eta saltzen ostiralak, gauetan eta larun batetan. Doro jende asko dator, aukero daulako kanpon jateko. Eta hori danetatik aparte gero, tabernak asko dauzkau. Bengoiko parten dauzkau bi, eta sartu nahi, txintokia di joan jendeak eta hor gelditu eta zetxartziko eta gero da jokin altunaren izeba izaskunena, hementxe, Arrekalde taberna. Eta gero, kalen daude, beste lau. Jan oso ondo denetan, eta plan politia, bertan gehatzeko plan politia. Banei, San Martineko etxola ontako plana gustatu zait, ez dakit. Konbidatu aldizuten pintxo bat jatea, bertan kafetxo bat hartu eta lasai dotea. Eta nik konbidatzu bat zetxu? Naiz konbiatzela, bai, fungo behar. Hala ba, guztan. Gustatu altzaizue gaurko bidaia, lau toki ezberdin ezagutzeko aukera izan dugu, zein edo zein berezia gainera. Ea hurrengo atalean, ate ondoan ditugun ze toki ezagutzeko aukera dugun. Beste bat artean.